on guzio eta eskerrik asko etortzeagatik, hasi baino lehen aurkezpena, ba nire burua aurkeztea, jure Mendoza, errenteriako alkatea naiz eta gaur e, konparezentzia hau egitearen arrazoia e, konkretu gira oaintxe bertan e, bilera bat izan dugula e, bilera horretan EH Bilduko ardura honek, e, EH Bilduko alkateak bildu gaituzte e, inguruan e, ural inguruko berriak emateko eta hori dela eta ba, bueno, gutxinez e, hemen gaudenen izenean bai valorazio batzuk egitea e, udalegea dena. Lehenik eta bena aipatzea udalege hau hogeita masi urte berandu etortzen dena. E, urte asko pasa dira e, udal lege hau e, iristeko eta zalantzari gabe horrek ondorio batzuk izan ditu gure udaletan denbora honetan, eta horrek egiten zuen bai alabai beharrezkoa horrelako lege bat e, edukitzea. Baina beharrezkoa zen horretatik pasagera premiazkoa zen e, estadio batera. Zergatik e, konkretuki e, azken urteetan eta bereziki aurreko lehintzaldian zenbait neurri hartu zirelako, zenbait neurri, lege neurri hartu zirelako Madriletik nolabait gure autonomia municipala, udalon dalon autonomia municipala e, mugatzen zutenak eta e, zenbait e, arazo ekarri dituztenak e, eskuntza lorrean, finantziazioen alorrean eta bar eta bar. Beraz, hogeita hamasei urte badire ere, esan bar dugu premiazkoa bihurtu zela bereziki azken urteetan e, horrelako legebeti izatea eta uste dut importantea dela kontestua bera markatzea gero legeak duen garrantzia bera ere e, ulertzeko. Hori esan da, zuen dira guretzako importantak izan daitezkeen e, gaiak. Zergetik esaten dugu eta hau argi esaten dut, e, bertan eongaren alkateok e, konsidatzen dugu, atxe biluko alkateok, uste dugu lege hau benetan ona dela, honek obekuntza nabariak suposatzen dituela e, udala administrazioak e, zako eta hori esateko arrazoi batzuetan e, oinarritzen gara. Konkretuki batetik eskuduntzak eskuduntzak zabaltzen dituelako, eta hori importantea da. Eta lehen esan dudan, bide beretik, e, bagen nuen arazo bat e, udala administrazioan, azken urteetan, e, eskuduntza batzu jasota ez zeuden ez gure araudia, gure legea, ez genuen ez e, eramaten genituen nolabaiteko e, jarduerak baitere ere rekurrituak izaten zirenak eta askotan e, estatuko abokatuarengatik rekurrituak izaten zena Beraz, lenik eta behin, eskuduntzak zehaztea, zeintzuk diren eta eskuduntza horiek garatzeko aukera marraztea, hori e, udalentzako garrantzi berezi duen berezia duen elementoa da. Baina seguraski eta askotan hitz egiten bezala, e, gai honetan garrantzia handiena zuen elementoa finantziazioaren gaia zen. Eta lege honek baita ere jasotzen duen beste e, oinarrizko e, elementoa da e, finantza baliabide nahikoak izan beharko dituztela e, eskuduntza horiek, hau da udalok ar, guregan hartzen ditugun eskuduntza horiek. Baita ere taipatu behar da importantea dela udalon papera. Baita ere kasu honetan finantzan Euskal Kontseiluan udalon papera e, handiagoa izango delako eta lehenago e, solik ahots e, paper bat izatetik orain bozka paper bat izatera ere e, pasatzen garela udalok. Estudio bat egitea eskatzen du lege honek, estudio hori gure eskuduntza eta baliabideen inguruko estudioa da, urtebeteko epean egin bardena, eskuduntza guztien inguruan, ez eskuduntza berrien ingurukoa, baizik eta orain arte izan ditugun eta ikaritugun eskuduntza horien ingurukoa, ere Eta hori guretzako importantea da, eta gero EP motzera ere markatzen ditu hor nolabaiteko e, atera bide importante batzuk. Guretzako, udalontzako oso importantak direnak izan daitezkela e, gizarte larri laguntzak, Hor, markatzen ditu, naiz eta gerora estudio horrek, jaso barko du, zein da dugun mapa, zein diren eskuduntzak, gizalte larri laguntzetarako jada diru gehigarri bat suposatzen du udaletarako, baitere musika eskolen kasoan, horrek nabariki eragingo du udalone, ura, udalon jardunan eta udalon ekonomian ere, Eta e, zalantzari gabe bait ere jasotzen du Euskaltegiaren partea SP motzerako neurria bezala, baino bai e, jorratu beharreko beste elemento bat bezala. Hoiek bereziki finantziazioa eta eskuduntzari daokion atalean, baino badira beste atal batzuk ere usten duguna importantea direna marraztea eta aipatzea, bata gardentasuna eta parte hartzea importantea Kaso horretan, gardentasuna eta parte hartzea nola jasotzen delege honetan, nola albidatzen duen herritaren parte hartze gertuagokoa izatea udala administrazioan, herri kontxunta, binkulanteak e, marrasteraino eramaten du parte hartze hori, eta gardentasuna baitere Hau da, publikoak ez izatea bakarri plenoak, baizik eta enbestelako organo erabakitzaile batzuk ere publiko izateko aukere jasotzen da. Beraz, gardentasun eta parte hartzean urrats importante bat ematen da. Eta azkenik, ere importantea dena, euskera. E, euskeraren alorrean, ezan bar da, e, modu batean, lege honek, euskeraren legeak izan ditzazken utxune batzuk betetzera iristen dela. Eta hori ere, importantea dela. Eta hor ere, multatzen dut berri multatzen nahi berriro ere leno aipatu dudan gai horretara ustet ezaguna dela azken urte hauetan izan ditugun udaletan izan ditugun errekurtso konstanteak e, estatuko delegatuaren partetik eta uste duguna da lege honek nolabait blindatzen duela edo marko bat ematen digula euskeraren alorrean ere planak eta gainerakoak egikaritzeko e, e, hoiek dira zentzu batean berrikuntzak e, esango nukena da hau ez dela EH Bilduk berak bultzatuko lukeen lege bat, baina zalantzari gabe lege oso positibo bat dela e, konsideratzen dugu. Zergatik, baguk udala administrazioan sinisten dugulako, tokiko garapenean sinisten dugulako, eta kokiko garapen sozioekonomikoan ere sinisten dugulako. Eta lege honek ematen dizkigu baliabideak udalei hori garatu izateko.